ezinezkoa zait gaurko bidaia norbaitekin partekatzen dudala irudikatzea. Maskarak erori zaizkit. Bakarminak enau gehiago kolpatzen. Eta idazle izatearen orgoilua zaratagoko itzekin baizik ez dezaket solas egin. Musika, kantua eta hitza uztartuz batu dira Xanet Arozena, Carlos Jimenez, Pierre Paul Bersaitz eta Itxaro Borda. Azken honen poema zahar eta berriak entzuteko aukera izan da musikaz lagundurik. Aldi berean eta uztartze horretan, Pierre Paul Bersaitzek bere kantarik unkigarrienak eskaini ditu. Bilboko Arriagan eman zuten lehen kontzertua, orain Donostiako Koldo Mitxelenan izan dira. Hitzari doinu ipiniz datozbiak, iparraldetik hegoaldera. Nik pentsatzen dut, Verlaine poetak bezala, poesiaren azken helburua musika dela. Eta idazten dudanean, saiatzen naiz, barne musikalitate bat asmatzen poesia bati. Eta orduan, ondorioz, biziki betegarria da eta unkigarria enetzat musikariekin aritzea. Eta entzutea ere, Euskal Herriko zenbat kantarik poesia horiek dizkarat edo plazaraten emaiten dituzten. Poesia ere musika da, azteko Itxarron poesian erezat musika da, notarik abe den musika, baina berak emaiten dio ere arnaz ona eta musikalitatea ebadu tekstak berak ere, eta nik artetarik eta kantatzen dut kanta bat, baina gabe balitz ere berri nona izaten alizateke poesia bera. Nola lehen, bedilora, zorion bat, anartean. Alaba gehien bat naiz, azken hastu zinen hauste goiztiria nordea, nehoiz gozatu etzenuen zure ama izan nintzan. Haurrak, bular agorretan gose hauenez dabilzkien amaizun ez ezagunen sabel idoretarik sortu ahizpa ugari daukat. Ahizpa ugari daukat. Sendiaren hariak galdu ditut. Izatea uhertu zait. Ahizpa ugari daukat. Alaba gehien bat naiz, otsozelaiko harpearen maldan, bizirik ehortz nazazue. Ahizpa ugari daukat. Bizirik ehortz. Argia itzali da. Harriak ferekatzen ditut. Ilunbeak ez du mugarik. Ez du sinesterik. Ez du trabarik. Ez du edertasunaren eredurik. Argia itzali da. Begiak ditut eta itxu naiz. Belarriak ditut eta elkor noa. Bideak ditut eta pentsuaren ohizko errepide saraskituetarik nabil. Alaba gehien bat naiz. Argia itzali da. Hitzak ditut eta mutunago.
zergatik ez dut erran sekula nintzela nintzena. Argia itzali da eta gau beltzaren gorputza. Lastantzen dinat hirea bailitzan. Hildo horoko bat badela bizitza, bizitza, eriotza, amodioa, bizitzaren alde eramaiten ditugun borrokak, bizitzaren aurka ditugun beldurrak, nola zenbaitetan harpezokoan gordetzen giren, eta beste zenbaitetan itsasbazterretan buru hasi biltzen. Hala, hori dut poesiaren hildo nagusietarik bat. Nik aspalditik ezagutzen dut Itxarroen poesia, eta aspalditik erabiltzen dut. Eta beraz egun eta badugu okasionia elgarrekin bi botzetan emateko eta oso pozik naiz. Berak asko idatzi du eta berak erakutsia ebere poesia polita zait. Hamar bat urte egan ezake kakotxen artean elgarrekin lanean ari girela. Ez da lana, baina hola egin ginezake. Eta badut ene poesia gintzan, Schubererazko zati bat, eta tekstoretarik hainitz Pierpolek musikatu ditu, eta beste Schubereko adiskide Frangok. Eta beraz, Pierpolek agertu duen bezala, jande hori hart, aipatu ginuelarik Bilbon Euskaltzaindiaren egoitzan, ukan ginuen lehen aukera bat, elgarrekin zerbaiten egiteko. Eta orduan txenditu ginoen bata bestearen osagarri ginela. Bat kantuan eta bestia solasean. Ama nola zenbaite bili banaiz, zuk nahi gabeko moduan. Hene ho benez penitentzia, nahi dut egin munduan. Jaunak zure gaika usin ezala, riotzeko orduan. Itzalgabeko amase megoz, gozagaite zen zeruan. Jaunak zure gaika usin ezala, itzalgabeko amase megoz, gozagaite zen zerua. Bilbon eman ginuelarik, banuen eskupean idatzi Bizkaiako kostari egin auspezko litania bat, eta pentsatu dut etzela egokia holako litania Donostian aurkeztea, eta beraz Gipuzkoako herrien litania bat egin dut. Kostako herrien litania bat. Eta uste dut aski dira dela, eta azkenean idatzi aukanen dut kostalde guzia Baionatik Bilborako. Geratu naiz, muga nunden galdezka. Urratxean noa maiz eta uzten dut kezka. Uhin eta uretan, busti ondarribiak, iresten ditu betan txingudiko ihiak. Jaizkibelaren maldan, jarri beltzen lasaia, aterbetu da kaldan. Marinelen lasaie pasaia. Jeiki da azkorian, ondartza bihoztia. Hatsa galdu zorian dabila Donostia. Eguerdiko jadanik, araunen lautorio, nagitzen da etzanik. Lehogean hori jo, edatzen dela bitxa,
uhertuz doa zarautz. Ahantz dezagun hitza, argia ez bedi hauts. Habietan dabiltzen bizitzaren haria, eta gauez isiltzen kaiuen getaria.